Hau, badakizu zertakoan? Sagar santeko. Bai ba, oso ondo. Bida, bai, honekin egiten da, sagar baiteko sagarrak txikituin barrie, aurren azumo atatzeko. Erabiltzen zituzten trabazak, hau edie trabazak, sagarra txikitzeko. Jartzen zituzten hor sagarrak, eta egin zuten berdine. Hor, otekin indan bezala, erritmo ezberdinek saiatzen ziren egiten. San Martín de la monja de San Martín, toberak jo ditzagun, ordu onarekin da, denok elkarrekin, bitarteko bat hartu, dezagun San Joaquin. Kutsarak badira, kutsarak ere erritmoa eramateko erabiltzen dira. Hau bitxikeri bezala, da delfin baten, izurde baten muturra balitz bezala, bai, eta nire jotzen dute. Eta hau egiten du, izurdean hau bat. Bat egiten da, hiru estekatzen bai, orduan joko du pixka bat. Iritsi zaigu gure ganaino ipui bat. Eta ipuiak imatera iritsi dira bertsoak ere. Eta kontatzen du nola batek esaten duen, ni alboka jo dezaket 2 ordu segido edo nahi eten guzti eta pestatek, baietz ezetz. Eta esan zen, ni Parisiko kale luzenare alboka jota joz pasako nuke. Eta pesteak ezetz. Eta ordu nintzuen mandoa edo, hartu duain. Aber, zenek, batek esatezun ingo lukela eta bestek ezetz. Eta, hasi ziren, goizian goiz, hortxe. Hola, eun osoa. Etzan isiltzen. Ja, zaldintzi joanak esatezun, ostras, nila pustua galdu ingot. Eta bestea, venga, jota. Astoa, ikusi duen kale iristen nahi da, eta astoa egon gozan karo, guztia, albokaria gainen hor, inez, aspertuta, eta astoa intzan pixka eta aurreatu, ja kalea iristeko eta iristen naizala, zaldin gainen zijoana, bere mandoa galdu ingozula eta intzion sudurzulo kitxi, eta karo, sudurzulo kitxita, eta aboa, hemen jarruta, zein zan, isildu. Astotik eroi, eta ordu nintzuna postuek galdu. Bestek trampentzio lako. Eta gure ganaino iritsi da,
Artola deuko famea, berea duela Bilboko barrankalea. Goizean Parisen, gauean Pariseko kale luzea. Hauxe kale, hau pasau ezkero, atzeko mandoa neurea. Bai, eta gure ganaino iritsi da, ja ez dakigudan, Kondaira, Ipuia, edo Benetazkoa. Oso soinu berezia ateratzea. Burutxuriaren nori, burutxuriaren nori, burutxuriaren nori, buru. Hau da, latazko txulubita. Berdina da, otxatatzen dugu, latakin egin da. Hau da, atun lata batekin, moztu, eta indako, Eta badakizu zer da? Turuta bat. Turutak izaten zen jostailu bat, umeek jostailu modun erabiltzen zon, eta baita erabiltzen zen txarangatan. Eta badakizu hona funtzionatzen da? Ez? Bida. Sama turutur. Hau egiten balin badezue, kontu zibili, ze soka puskatu egin lehike. Hau da, tablatxo bat, hemen koskak eta egiten dizkiote, eta honek egiten dona da, airekin, bueltak ematekon, ber ze soinu matatzen da. Guazen kanpoa.